Euskarak 365 egun dinamikaren barruan, hainbat urtetan ekimen ezberdinak landu izan dira herri eta auzo ezberdinetan. Hiztunak motibatu behar ditugu, aktibatu behar ditugu, hiztun pasiboak ere, hartzaileak ere bai, baina guztiok dakigu hizkuntza baten atxikimenduan sentimentuak eta jarrerak zenbateraino diren garrantzitsuak. Heldu behar dugu erronka hori, nola duala, eta bizipen hori oso oso interesgarria dela eta ilusionantea gainera. Posiblea dela, ba, hizkuntza ohitura horiek pauso txiketan aldatzea, posible. Zartu in behar da, praktikatu in behar da, nahiz eta txarrez, denborarekin azkenean ikasten duzu.